Kaixo, gu Hauzare ikastolako DBH-Biako ikaslea gara, eta ikusten zuten bezala gure proiektua iturria da. Gu Oiartzungo udaletxeak eskatu zigun iturri berezi bat egiteko. Eta gure ideia izan zen, iturri normal bat ordez, zumoa jartzea. Gure materiala izan da, egurra, plastikoa, tuboak, hori izan da, gure materiala. Honen funtzionamendua da, etengailua ematean, zirkuitua iritsiten da, eta orduan, pilak bialitako energia juten da motorrea martxan hasteko eta etengailua kontrolatzeko. Gero, honea iristean, Arkimedes entorloioa eta ingenun bi boligrafo baten barrukoa tintana eta gero alambriak eman genizkion bueltak eta gero jarri genion plastikoa kanpoan eta hola ura gora egoten zen. Eta hain martxan jarriko gu. Beak nidak ez daka indar asko, nio lehen asko zo direntzen.